Ez zen erreza izan 2020 urtea. Gizartea eta mundua gogor kolpatu zuen pandemiak eragin gintuen guztiok. 2021 urtea aldiz pandemiari aurre egiten jarraitzeko urtea izan da. Erabateko normaltasunik gabe, erronka garrantzitsuei heldu eta hurrengo urteetarako oinarri sendoak jartzeko urtea. Indarrez abiatu da bateratu lan ildoa. 3 norabidetan egin dira urrats esanguratsuak. Mugimendua zabaldu eta indartzeko ekimenetan, formazioan eta saretze zein aktibazioko proposamen berriak martxan jartzeko lanean. Azpimarratzekoak dira, 2021 egindako elkarteen proiektu azoka, formazio saioak, Ipar Euskal Herriko hainbat euskal elkarterekin hasitako saretzea eta lantzen hasiren euskaltzale aktiboen sarea egitasmoa. Baita, Arrasaten, Iruñean eta Etxebarrin egindako parte hartze prozesuak ere. Euskaraldia ariketa soziala egiten ez den urteetan, 2 eginkizun nagusi izaten dira. Aurreko edizioaren ondorioak aztertu eta hurrengo edizioa prestatzeari ekitea. 2020 urteko ondarretan egindako ariketaren bueltan, 3 ikerketa ezberdin egin dira urtean zehar. 3. edizioko oinarriak finkatzeko baliagarriak izan diren ikerketak. Bestetik, aktibazio ekimen berri bat martxan jarri da 2021 urtean. Aurrean, helduok heldu ekimena. Euskaralditik arantzago, hizkuntza ohitura eta praktiketan eragiteko ekimen gehiagoren beharra azaleratu da eta hauxe izan da lehen saioa. Urtea, hizkuntza aniztasunari eskainitako topaldia jardunaldiarekin hasi da. Hizkuntza aniztasuna zubi bat euskaratik izenburua izan duen topaldia baliatu nahi izan da, gaiaren inguruko gogoeta egiteko. Aniztasunaren aitorpenetik abiatuta, euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzeko gure mugimenduak duen funtzioa erraztertu da. Bitartean, hizkuntza aniztasun, mintza praktika eta sentsibilizazio arloko jarduerek martxan jarraitu dute. Auzoko programa, mintzalagun egitasmoak, mintza kuadrillak eta sentsibilizazioari lotutako gainontzeko egitasmoak. Irailean, Ukulaisi euskaltzaleen topagunea sortu da. Aisialdiko jarduera duten euskal elkarteak eta euskarazko aisialdia bultzatzen duten bestelako elkarte batzuen bilgune izateko sortu den erakundea. Eratze batzarrean 14 elkarte batu dira egitura berrira. Kulturgintzaren arloan berriz, kulturerrotaren eredu berria definitu da. Euskara elkarteetatik arantzago ere eskaintza egingo duen zirkuitua izango da aurrerantzean, eta bestelako funtzio batzuk ere izango ditu. Sortzaile eta euskara elkarteentzako bilgune, transmisiorako tresna eta sarea izango da aurrerantzean kulturerrota. Gainera, egitasmo gehienak egoera berrira egokitu behar izan dira 2021 urtean ere. Hala ere, ohiko egitasmoak martxan izan dira. Udagoieneko osteran memoria historikoa izan da gai nagusia. Laburbira, Benito Ansola, kameratoia eta irudienea ikusentzunezko egitasmoak burutu dira. Kulturerrotak biraka jarraitu du. Gau beltzak euskal herrietan edatzen segitu du. Eta 10 kultur programa izan dira martxan berriro ere. Tokiko komunikabideen bateraguneak 10. urteurrena ospatzeko atarian dagoenetan, hazten, garatzen eta indartzen jarraitzen du. Sektorearen ordezkari sendoa da Tokikon. Hausnarketa estrategiko berrituarekin abiatu du 2021 urtea Tokikomek. Talde izaeran sakondu eta komunikazio talderantzako urratsak ematen ari da bateragunea. Topalabe taldeak azken urteotan egindako gogoeten ildotik ekarpenak egiten jarraitzea izan da topaguneak hurrengo urteotarako jarritako helburuetan. Aurten, Nafarroan egin den lana nabarmendu behar da batez ere. Euskararen aldeko jarrerak indartzeko helburuarekin, gizartean erreferentzia diren hainbat kidez osatutako lantalde bat aritu da gogoetai. Bestetik, jardunaldi bat antolatu da gaia Nafarroako euskararen agendan kokatu eta gogoetak partekatua bultzatzeko. Hausnarketa, Nafarrotik arantzago ere beste lurralde batzuetan baliagarria izan daiteke, baina abiapuntua bertan eman da eta bertatik bertara egiten ari da gogoeta. Berezia, baina oparoa izan da beraz 2021 urtea topagunean.
Mugimendua hasi eta indartzea, eta gizarte aktibazioan sakontzea izango dira hurrengo urteetarako helburuak ere. Horretarako, euskaratik zubiak eraikitzen jarraituko dugu.